Industriaren etorkizuna orokorrean eta euskal industriaren bereziki bermatzeko, zibermehatxuei eta zibererasoei aurre egin behar zaie. Euskadik erreferente izan nahi du Europan informazio eta komunikazio teknologia berrien esparruan azpiegitura kritikoen babes maila handitzeko. Zibersegurtasun Euskal Zentroa herri proiektu bat da, eta Industria 4.0-ren arloan, alde batetik, Euskal Industrial garapenaren barruan, eragile teknologikoen rola sendotzea helburua du. Eta bestetik, Euskal Industriari lehiakortasun handiagoa ematea merkatu globaletan. Euskal gizartean zibersegurtasunaren kultura sortzeko baliabideak abian jarri dira. Industria 4.0 aurrera doa Euskadin, eta etorkizun oparoa du aurretik. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana.